Coca-Cola lata bat, Coca-Cola lata bat, baino gehiago da utopia, baino gehiago da utopia, baino gehiago da utopia, baino gehiago da utopia. Morau. Andoni Tolosa eta bigarrena nola daukak? Goikotxea. Non eta noiz jaio haiz? Hernanin, eta 1973an. 73an. Badia urte batzuk. Bai, eta zein datatan? Azaroaren 26a. Morau zergatik? Ez diki musikarekin zer ikusirik, ez da bestelako konsumo ilunekin. Izan nuan, garai batean, ezer baino lehen, hasi gintuan komiki bat egiten argian, Matxin eta biok. Aha, bai. Orduan, izena zin Bokarta eta gero superertzaina. Eta orduan, berak zizena zin. Bera Matxindek Iñaki Martiarena. Bai. Berez, izenez. Eta orduan sinatzen zin Matxin. Eta orduan, Andoni Tolosa eta Matxin, nik idoiak egiten dizkioan eta berak marrazkik. Eta orduan, ark Matxin eta nik Andoni Tolosa ez zula ondo ematen. Eta orduan hoxe, ez izen behar niala, eta beti, zegoan Kapitan Tureno izeneko komiki bat. Bai. Eta bertako gidoilari hauan, Europako gidoilari hoberenetakoa, Victor Mora, katalan bat. Eta orduan handik hasi guan Matxin. Morau, eta morau. Eta hortik. Eta orduan, kantari hasi nintzenean, gauza hauan erreparo ematen zidala nahi izenakin nahi izena erabiltzea, batez ere, duela gutxi kaleratuan nuelako poema liburu bat. Eta horren nahi nizkian pixka separatu bi kontuk. Bi kontuak, ez? Alde batetik idazle bezala, Susakin aterauan ura. Oidek, satorrak. Zenbat urte? 82, 83 izango guan. Joan detxeuke, hoxe, hogei pasa, ez? Bai. Eta nahi guan bereizi, idazlea, Andoni Tolosa, eta kantaria Morau. Oidek. Zure izena aztu bazaio, nire oparia galdu baduzu, soinekuaren enkajetan. Leiopeak lo daudenez, eta jendea begira, berdin dio gitarra batek esango zukeena. Beraz berdin dio, beraz berdin dio, beraz berdin dio, beraz berdin dio. Gitarra batek esango zukeena, moskorra igar ondoren zukin akordatzea. Beraz berdin dio, beraz berdin dio, beraz berdin dio, beraz berdin dio. Andoni, lehen da biziko hire oroitzapen musikala? Nik esango nuke Neama kantari. Ze etxean gure amak beti ukidu kantatzeko ohitura asko, aurrei asko kantatu digu gui txikia ginenean, eta baita ondoren eukiditun ilobak, bilobak eta berbilobeide kantatzeie. Eta hoi izango lehenengo eta bigarrena bertsoak irratin. Ze beti oteguan irratia piztuta eta afai garaian tokatzen zaidan... Ire adinangatik, bersoak herri irratian. Herri irratian. Eta etxekiet, ziurazki anai arreba nagusiago baten bidez edo lortutakok, edo lako zerbait. Nastuko nintzateke esango banu kantari hasi intzela idazle intzelako? Bez, alaxi izan duan pasoa. Bueno, ezer baino gehiago musikazalen itzalako. Bai. Baina egia deke
askoz ere erosoago, nik etzekate kultura, edukazio musikal Estandar hori edo. handirik, bai. Entzunez ikasi dudana eta lagunekin ikasi dudana eta nekabuz praktikarekin ikasi dudana. Orduan etzan oso hizkuntza, musika ez dek izan sekula niretzat hizkuntza oso hurbila neurri baten, egiteko. Sortzeko garaian asko zerrexago moldatu izan dago beti idazterakoan. Bai. Nik esango nike gaur egun bai. Eta orduan, izan nuen, idaztetik, eta lagun batek baino gehiago esatea, hemen, poema hauek kantu errak izan daitezke. Eta probain da, hartu gitarra, eta esan, ea egin dezakedan kantu bat, eta egin ondoren, baina egia dak. Nordakino izango zaren, hau idazterakoan, moren batua jakin badakizu, nire osaba batek 3 auto ditu, eta langilea dela dio. Nire osaba batek 3 auto ditu, eta langilea dela dio. Hala ere pobreak maite bintzen gara, aurrezki kutxen pozerako. Plastikozko eraztunak, bihaste berri dormen, enpresarien putatxeak betetzen dituzte, maiatzaren lehenean. Enpresarien putatxeak betetzen dituzte, maiatzaren lehenean. Coca-Cola lata bat, Coca-Cola lata bat, baino gehiago eta utopia, baino gehiago eta utopia, baino gehiago eta utopia, baino gehiago eta utopia. Nordakin zertan ibiliko zaren, etorkinen kluba, ekonomiaren alde romantikoa, postailuz beteta daude eskaparateak, izan postailuak. Postailuz beteta daude eskaparateak, izan postailuak. Coca-Cola lata bat, Coca-Cola lata bat, baino gehiago eta utopia, baino gehiago eta utopia, baino gehiago eta utopia, baino gehiago eta utopia. Coca-Cola lata bat, Coca-Cola lata bat, baino gehiago eta utopia, baino gehiago eta utopia, baino gehiago eta utopia, baino gehiago eta utopia. Andoni, ze oroitzapenak, Bai. Grabaketa honekin eta lehendabiziko grabaketa, Eta hemen, CD-a nik etxetik ekarri dizkiat, suertez ireak bazuzkat nik, danak, eta etxetik ekarri dizkiat, eta hemen aitu gaitu komentatzen, CD-a kajan eta 2 portada zitula CD honek, eta hemen izan zian gora bera batzuk, Bai, azkenean, egiadek nobatuak gintxuan denak, disko egiterakoan, nobatua ni, ez musikariak ez, hor ja deaburu bat teliatuaneko Inma eta Joni eta zeudena, eta nik uste dut, eta Josi, eta ja esperientzia gehiago zeukan jendea, eta eskerrak aiei. Baina berez, xarra eta diskatxekoak ere... Ez zeukaten esperientziek, nobatuak ituan. Nobatuak ituan. Hau duk, Gaztelupeko hotxak diskoetxeak aterazun, Euskaraz lehendabiziko lana, bigarrena, berez? Bigarren diskoa berez, baina... Miako goñiren uraren ondotik, baina bigarren euskaraz lehendabizikoa. Denentzat hasiera bat, Bai, eta orduan, gertatu zitzaigun, beti diskoa Durangorako atean nahia, Durangoko azokarako, eta azkenean, gora berak fabrikazioarekin, gaur egun erresagoa da, 500 kopia egitea, edozein lekutan egiten dira, baina orduan, eta azkenean, egin berri izan zen Durangon salgai euki alizateko, atera kopia batzuk formato batean,
eta gero ja berez dendetan saldu zana beste formato batean etorri Izan zen. nuen. Bai. Orduan, bueno, nik ale ona daukat, ez? Bai, Gutxi atera zireneko itakoa. Bai, horretakoak ez dakizen bat atera ziren, baina ez dakite una leo atera ziren, justo... Bai, tira. Bai, tirada oso murritza. Txiki bat. Bai. Hemen ikusten dut, Andoni, hile beltzakin, orain txuria diagu biok, ere? Bai. Hoi, jakinduriaren seinale omen. Seinale duk, bai. Bai. Ongi, aigaituk orduan, ez? Bueno, etxekit baino aigaituk. Zerbitzari oso leiala, Laizzer museora eramango gaituzte, aingera maite garriak, desagertzez horian leudakenen, beste batzuekin batera, Nundan Euskaldun ezin hobea zeu zara, Euskaldun perfektoa hori alda, Super Euskalduna. Nundan Euskaldun ezin hobea zeu zara, Euskaldun perfektoa hori alda, Super Euskalduna. Super Euskalduna, Super Euskalduna, Super Euskalduna, Super Euskalduna. Nola jakin zer den edo noiz den melodia bat ona edo ez. Oso teknika erresa erabili daiteke, ni behintzat halaxe erabiltzen dut eta horixe kontatuko dizut. Alegia, nola jakin melodia, lantzen ari zaren melodia hori egokia izan daiteken ala ez? Claro, kontuan hartuta ni melodia zale kasi gaixo bat edo enfermizoa naizela. Orduan, nola egin hori jakiteko oso erresa, txistu egin. Txistu eginez melodia hori errepikatzeko gai balin bazara, seinale, melodia, ona dela. Adibide oso garbi bat. Ziuraski melodia perfekto baten adibidea dago. Neil Yaunen Like a Hurricane, bai? Bai, horixe. Eta horrela jarritzen du, ikusten denez oso errex egin daiteke txistu eta melodia benetan gustut eder eta esan bezala iaia perfecto bat litzateken Neil Yaunen hau. Kantautore hitza erabili duk eure burua definitzeko oraintxe. Gustatzen zaik hitz hori? Ze jende askok badik alako erreparo bat, ez? Kantautorea, muermoa eta zeudek alako referentzi zea batzuk, ez? Pues ni nere burua hasieratik kokatu diate kantautore bezala. Kantautore gixera, bai. Baina ire ez duk desde logo muermoa, beti kantari esango genuke energetikoa izan du aiz eta... Bueno, bai, rocketik eta pop musikatik eta beste musikat askotatik edandakoa. Orduan, bueno, bai, baino egia deke, bueno, kantu muermoak. Era bazuzkatez. Bai, baino uste diate kantautore izan daitekeela, kantautore izateak ez dikela ekartzen kantua egiteko modu bakar bat. Agian horregatik ikusten dian burua kantautore bezala, iruditzen zaidalako asko irekiagoa, agian, jibi musikaria naiz esatea baino. Asko zeate gehiago irekitzen dizkik, orduan hori ulertu daiteke modu askotara. Coca-Cola lata bat baino gehiago da utopia, baino gehiago da utopia.